Bueno, ze izate egiten, hemen, a ber? Doblaje deitzezakona. Filmak bertako ahotsak kendu eta guria sartu gordez. Eta gero lan hau, klasean horren orkestea gure ahotsakin. Eta hor ze hizkuntzetan agertzen da? Gaztera, ez dago euskera pasa dugu. Zuek euskera pasa berdezue. Bai. Ondo. Hartzen dezuek klik bakoitza? Bai, mozpite dut eta graba dute dut. Beti pixa dira batzuk. Joko guztia biziatu dute orain. Joana, zertan ari zara? Aurkezpeneko hitzaldia prestatzen. Bai, eta zer ari zara egiten? Burdin bidea. Burdin bidea. Eta zer PowerPointa prestatzen ari zara? Bai. Noiz daukazue aurkezpena? Ez dakit hondikan ez dugu jarri eguna. Ba. Zertan ari zarete hemen? Ane eta Lorea eta? Gramatika lantzen. Gramatika lantzen. Eta zer egiten duzue? Gai desberdinak landu. Gramatikako gai desberdinak. Hemen zertan ari zarete, Amaia eta Oiane? Idazlanak itetugu hemen, da ni hemen informazioa desbiatzen. Deskribapena iteko. Hor, ari zarete, bilatzen. Deskribapena iten nahi naiz. Eta zu zer? Deskribapena iten nahi naiz. Deskribapen bat egiten ari zea. Norena? Natxo Guerreros. Eta horren informazioa aurkitu zenun, no? Internetetan. Zer ari zara egiten zu? Egin behar duzu. Eta ari zara bilatzen zer? Gordetzen ari zara. Gordetzen ari zara zer? Deskribapena. Egin duzuna? Bai, deskribapena. Gu LH-ko itzaldi txokotik batoz eta aintzinako erromari buruz itzaldi bat aurkeztuko dizuegu. Bibliografia, liburuaren izenburua ezagutzaren mundua. Egilea Victoria Egan eta Nel Champion. Argitaletxea Kutxakin. Armada. Erromako imperioak 450.000 soldadurekin osatzen zuen armada maila Ondo indezue, ondo azkabezue, argazkiak onak izan dira, publiko ebeitu diozue eta hartu itzen dezue, eta horrena segitzen duen. Eskerrik eska. Jule guna. Oso atzegin egin zait aurkezpena, informazioa oso garbi esan dezue, eta gauza asko ikasi ditut antzinako